gustora geratzen gara kaletik ibili Iruñean edo zein ordutan edo zein lekutan eta musika entzuten dugunean, musika bai? Kalean. San Ferminetan musikak ez du atxenenik. Nora zoazte? Ba orain Gaztelu plazara, joteruekin. Zeinen garrantzitsuak dira Iñaki Jotak, San Ferminetan? Ba oso garrantzitsuak dira. Iruñan egunero entzuten ditugu? Bai, bai, bai. Sarasate paseoan, kaleetan ere. Edo zein erriko. Neskak, San Ferminetan musikak zen olako garrantzia du. Dena. Bezala ez ginatek hemen egongo. Garrantzitsuena da. San Fermineko bizitza da. Txarangen atzetin joateko joera alduzue. Bai. Behinen atzetik beti, bai. Iruñeko alde zarrean zenbat txaranga jodezakete batera aldi berean. Amar, amabo, zelo gehiago, asko. Eta balkoietan beba jogon diez. Zein da txarangetako abestien artean gustokoen duzuena. Kalien. Hori da. Leiotik. Lokalek. Leiotik ikusi zaitu berri. Euskal musika Iruñan entzuten dugu, ezta? Asko bai, karo, noski bai, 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 bai. Udantza egiten genuen. Bai, zera, non? Zestaun, Euskoloran. Kastainoekin, mejilloekin eta... Guztiekin. Imaginatzen adiktuzu San Ferminak musikari gabe. Ezin dut, ez da posible. Aterako genuke kazuelak eta... Sartaginekin eta... Zartaginak eta... Berdin dio jotak badira, txarangen musika, ala disko festa, une oro dago musika. Fabrike. Hau da gure bizitza. Edo zein herriko.